Sarean azken saio, denboraldiaren azken saio hau biribiltzeko elkarrizketa bat bilatu dugu eta kasu honetan nahi genuen Euskadiko entitate bat bilatzea eta haien lana agian ez hain ezaguna edatzea eta kontatzea. Azken finean bimaino gehiagotan hitz egin dugu hemen sarean zearen zibersegurtasun informatikoaz, azken asteetan batez ere enpresa eta erakunde garrantzitsuen aurkako erasoen berri izan ditugu eta gobernu guztiek eraso horien aurka babesteko entitateak sortu dituzte azken urteotan. Euskal Autonomia Erkidegoko kasuan erakunde hori Basque Cyber Security Center da. Horregatik haiengana hurbildu gara, zehatz mehatz konta diezaguten egungo haien lana eta egungo egoera azter dezaten. Horretarako daukagu Eris Lopetegi Fernandez, Basque Cyber Security Centerreko operazio ingenieria. Kaixo Eris, ongi etorri sarean zeharera. Kaixo. Lehenik eta behin, askotan komentatzen dugu zibersekurtasunaren hitza eta haien aspektu asko, baino definizio bat izatea komenigarria izango leike. Zer da zibersegurtasun hitz hau? Bueno, kasu honetan, segurtasun informatikoa kontrolatzeko elementu neurri edo baliabide multzoa omen da. Kasu honetan, jende asko uste du zibersegurtasuna bakarrik ingeniaritzako arloko jarduera dela, baina kasu honetan askoz gauza handiagoa da. Lankile multzo asko ikusten ditu, hala ere pertsona juridikoak, irakasleak, ikertzaileak, auditoreak, aholkulariak, enpresa kudeatzaileak, jende askok zibersegurtasun neurriak jar ditzake edo kontutan izan behar ditu bere egunerokoan. Zenbait esparru eta kargu edo komentatu dituzu, konkretuki ze atal edo ze esparru hartzen dira zibersegurtasunaren barruan? Bueno, kasu honetan, adibidez, ni zibersegurtasun esparruak bost multzo edo funtzio definitzen ditu, bost ekintza motatan identifikatzeko zibersegurtasuneko arlokoan identifikatzeko lanetan, babesteko lanetan, detektatze lanetan, erantzute lanetan eta baita ere berreskuratze lanetan. Hau da, identifikatzea. Kasu honetan, identifikatu behar duzu zure egunerokoan ze babestu behar duzu eta nola. Gero, bigarren babestu, nola babestu behar duzu hori, beste funtzio batzuekin, eta gero, detektatu. Behin babesteko neurriak jarri ondoren, ziurtatu behar zara ondo dauden ala ez. Eta gero, badaezpada zertzo akatzen badin badago, erantzutea, eta guztia falletzen badin badu, berreskuratzeko prozesuak. Orduan, bost neurri mota edo jarri ditzakezu. Komentatu ditugu batez ere berriak sortzen direnean askotan mehatxu edo arrisku horiek egunero sortzen direnak, baina batzuk konkretuki askoz ohikoak dira, ezta? Gaur egun mehatxu gehienak pertsonekin zerikusia daukate. Kasu honetan, zibersegurtasun neurriekin neurri asko garatu izan dira ordenadoren desarrollotan, baita ere sareetanen baita ere neurri asko jarri dituzte, baina guk pertsonak kasu batzutan ez gara hain trebeak zibersegurtasunetan, eta kasu honetan, baita ere telelanarekin areagotu dira arrisku hauek, ze kasu honetan, orain, gure etxeetatik lan egiten dugu, eta zibersegurtasun neurri gutxiago ditugu hor ezarrita
gure lanpostuetan baino. Hala ere, baita phishing-a eta halakoak baita ere eguneroko gauzak dira. Claro, azken urteetan pandemiaz aparte baita ere mehatxu horiek asko aldatu dira. Kasu bat jartzearren, azken urteetan ja ez da hitz egiten adibidez wifi publikoei buruz, ja nahiko seguruak direlako, baina gero eta gehiago hitz egiten da phishingari buruz eta identitate suplantazioari buruz adibidez. Hori da, azkeneko berriak irakurtzen baditugu, egunero zehozera agertzen da enpresa honi ransomware bat sartu zaio, phishing batekin eta halakoak, baina esan dudan bezala, kasu honetan pertsona batek email baten bidez email bat jaso izan du eta hor bertan botoi bat sakatuz gaizkiak sartu dira bere ordenagailuan. Gainera, ez direla kasu oso gidatuak. Komentatu duzu ransomware bat, hau da, zure ordenagailua enkriptatzen duen software bat jaso dezakegula phishing baten bidez, hau da, beste norbaitek ordezkatzen saiatzen duen korreo edo komunikazio baten bidez, horiek normalean ez dira oso gehatuak. Uste du guztiok jaso dugula noizbait email bat gure bankuari buruzkoa ez dena gure bankua. Hau da, errakit Santanderrekoa dena eta Kutxabankeko bezero izan da, pues ez da guretzat. Horrelakoak egiten dira maiz saiatzeko pertsonak engainatzea, ez da? Bai, egunero jasotzen ditugu edo jasotzen ez baditugu gure spameko postontzian badaude, halako emailak, askotan gure emaileko emailak interneten dago, edozein zerbitzutan alta emateko email bat behar dute eta hori ez dira gilatuak, baizik eta berai datu base bat badaukate eta guztiei bidaltzen direte eta holan posibilitate gehiago daukate arrakasta izateko beraien ataketan. Claro, mehatxu eta arrisku guzti hauek ikusita, hasieran komentatu dugu herrialde guztietan eta arlo askotan sortu direla hauek ekiditeko erakundeak, zuen kasua hau da, ezta? Zer da, nola definitu dezakegu Basque Cyber Security Center? Kasu honetan, guk 2017an jai izan ginen, izan duzun bezala Basque Security Centera, Eusko Jaurlaritzak Euskadin zibersegurtasuna sustatzeko izendatutako erakundea da, eta espribarruan kokatuta dago. Baita ere Eusko Jaurlaritzako ekonomia garapen arloan. Baita ere, baina, gure zuzendaritza batzordean, Eusko Jaurlaritzako 4 sail parte hartzen dute, ekonomia garapeneko saila, segurtasuneko saila, gobernantza publiko eta autogobernu saila, eta hezkuntza saila. Baita ere, 4 zentro teknologiko, Ikerlan, Tecnalia, Bikontec eta BECAM, Basque Center for Applied Mathematics. Horregatik, Euskal Jaurlaritzak 4 sailetatik kasu honetan oso ardura zibersegurtasunarekin oso arduratuta daude eta uste dute oso importantea dela hauen sustatzea eta garapena. Komentatu dituzun azken 4 zentro hoiekin prebentzioaz aparte ere ikerketa sustatzen duzue Basque Cyber Security Centeraren bitartez, ezta? Hori da, gure zentroak 3 bloke handitan banatu dezakegu. Esan duzun bezala zibersegurtasuneko berrikuntza lanetan aritzen gara, 4 zentro teknologikoekin, baita ere gure ekosistemaren sustatzean edo garapenean, kasu honetan Euskal Herrian
industria oso potentea daukagu, eta industria eta zibersegurtasuna batera joatea nahiko genuke, baita ere merkatu internazionaletan potenteak izateko, eta azkenengo blokea gure zerta, guk bai Cyber Security Centerrak kasu honetan zibersegurtasun zentro bat da, eta CERT baten garatuta dago. Komentatu ditugu ere, hainbat arlo hoietan zerbitzu batzuk garatzen dituzuela. Zelan dira zerbitzu horiek eta norentzat daude bideratuta ematen dituzuen zerbitzuak? Zibersegurtasun lantalde gisa eratuta gaudenez, gure zerbitzuak, kasu honetan prebentzio zerbitzuak eta dira gehien bat, eta baita ere erantzute zerbitzuak. Zerbitzu hauek enpresetara eta baita ere ziudadaniara bideratuta daude, eta kasu honetan bi zerbitzu nabarmendu nahiko nituzke, bat da sentsibilizazio zerbitzuak, guk txarlak batzuk ematen ditugu, zibersegurtasuna inguruan, zibersegurtasuna, eta baita ere, aholku batzuk esanez. Eta, gero, bigarren zerbitzua, zibersegurtasun erantzutearekin zerikusia daukana, eta kasu honetan da, mehatxuenekin zerikusia, mehatxu bat jasotzen baldin baduzu, hori nola horren aurre laguntzeko zerbitzua. Komentatu ditugun zerbitzu hauek, gainera, gaur egun doakoak dira, ezta? Hori da. Gure zerbitzu guztiak doakoak dira, eta edonork eskatu ditzazke. Komentatu dugu baita prebentzio arlo horretan, ikusten duzuela zein den gaur egungo egoera, eta hori kontuan hartuta, alerta maila egin eta argitaratzen duzue. Gaur egun, zein da Euskadin dagoen alerta maila eta zergatik dago horrela esarrita? Kasu honetan, alerta maila altua da. Gure munduan ematen ari den arazo edo, Ukrainako arazoak, baita ere estatu batuetako gertatzen den gauzak, kasu honetan gure mundua interkonektatuta dago, eta hemen gertatzen diren gauzak bihar gure Frantzian edo beste herrialde batean afektatu ditzazke, eta baita ere kontrakoa. Adibidez, Europan gertatzen ari diren gauzak, hemen afektatu ditzazke. Suposatzen dut ere, azken hilabetetan komentatu duzun gatazka, Ukrainean gerra hasi denetik, segurtasun maila hori pixkat igo behar izan duzuela, ezta? Maila igo ez dugu igo, baina, kasu honetan gauza batzuk egin ditugu Euskadin, koordinazio mahai bat sortu izan dugu, hemengo agente batzuekin, informazioa transferitu dezan. Kasu honetan, guk daukagun informazioa konpartitzeko beste erakundeekin. Ja bukatzeko, azken galdera bezala eriz, zaiguzu gure entzulek nola topatu alduten zuei buruzko informazioa, bai webgunetan edo sare sozialetan? Kasu honetan, guk lan asko egiten dugu sare sozialetan, bai LinkedIn, bai Twitterrean, eta baita ere gure webgunean. Gure webgunea cybersecurity.eus webgunea da, eta hor
igotzen ditugu berri guztiak, alertak, azkenengo ahulezinak, eta baita ere, batzutan baita ere egidak. Zer egin behar dugu udan irteteko nolako medidak erabili behar ditugu, hor jartzen ditugu eta igotzen ditugu. Esan bezala, basquecybersecurity.eus webgunea, hor daukazue informazio guztia topatzeko. Eris Lopetegi Fernandez, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta Basque Cybersecurity Centerraren aktibitatea edatzeagatik gurekin. Eskerrik asko zuei.